Lehengo txuri, punta bihatzori, beste guztien artean txikia dekori. Eta geho, lara, ite genuen. Geho, bigarna nagia, hirugarrena luzia, laugarrena sendua, eta bosgarrena lodia. La Escuela Superior de Maestras de Bilbao. Normalmente era de maestras. Lehenengo txuri, punta behatzori, beste guztien artean txikerra dokori. En 1902 se funda la Escuela Superior de Maestras de Bilbao en el edificio de la Escuela de Solocoeche, que son escuelas también. En el normal superior había un magisterio a nivel elemental y otro superior. Eta euskerazko eskola esan, ezta? Bai, ikastola. Bai. Lehenengo ikastola hemen Galdakon izan zala. Lehenengo. Bai. Da irakasle ni bakarrik. Orduen urtegoen gerrea da akabo. Bai, no zein zen duen ikastola hori republika izanean ala gerotxo. Gerran denporean. Gerran denporan, bertan, lehenago esan egon. Bai, Josu Franco. Bigarren txuri, punta behatzori, beste guztien artean nagia dokori. Baina hori dana ezin da aitu gerraurreko pizkundea kontuen hartu barik. Guzti honetan zelako paper importantea jokatu zuten emakumeek. Horre emakume abertzale batza dago. Politikaren arlotik begon zan bebai alkarte diferenteak. Por ejemplo, Eusko Gaztedi eta emakume abertzale batza. Horrik oso importanteak izan ziren, gazteen artean abertzaletasuna eta zabaltzeko. Mercedes Ugalde irakasleak, ikertzaileak kuantifikatzen du 25.000 militante zituela, ez. Monikak egin zuela matrikula magisteritza eskolan 1926an. 3 froga gainditu zituela, 16 urtegaz, eta 4 urteko ikasketak egin zituela, gaur egunean egiten diren moduan. Goi-mailako ikasketak. Eta, emakume horiek aktibatu ziren batzuk soslai profesionalago bat nahi baldin baduzue, irakasle ikasketak egin zituztelako, eta beste batzuk ekintzaile moduan, ez? Da, segaitik aitatu daz gazteena eta emakumeena, euren ardurapean sinatute datozelako orduko lehenengo eusko ikastolak. Hirugarren txuri, punta behatzori, beste guztien artean luzea dokori. A Carmelo Leizaola, claro, conocí muchísimo. Carmelo Leizaola estuvo trabajando en la fábrica. Este era químico y tenía un hermano, Ignacio, que también era químico también, y era el jefe de la fábrica de Guturribali. Ni Estepan Aldamizitxebarria Leizaola naiz, Karakasen jaio nintzen, Euskaldun asko gerra garaian alde ginez gertatu zen bezala, ondoren gu jaio ginen munduko leku askotan, eta niri tokatu zitzaidan Karakasen nire anai arreba batzurekin batera, nire gurasoak han ezagutu zirelako gerra ostean. Ni onditz Leizaola naiz, onditz de Leizaola nire kasuan, 1975koa naiz, eta nire gurasoak dira Itziar Leizaola Loidi eta Carmel Leizaola Eskubi. Nik euskeraz hemen bizizan denborazkoan Leizaola, guretzean. Leizaola ungoa ez bestea, anaia. Rio Janeiro izan. Baina guretzean urte asko zan ostatuz. Ostatuz, ara fabrikara etor zen, eta edukazioa lekaro zen. Egon zan, kolegioan, Don Carmelo, Leizaola. Da, etorri zen fabrikara. Gauza kurioso da, bere etxean, Galdakon bizi izan zen Carmelo Leizaola, orduko dinamitan ingeniero zala.
eta oso euskaltzan esan. Bi txikiek ikasi egin zuten kimika, beste beste, eta gainera Karmel Eizaolak farmazia eta medikuntza ikasi zituen, beraz badirudi buruz oso azkarra zela, eta Ignacio Alemanian ikasi zuen kimika. Biek lan egin zuten Galdakaoko dinamita fabrikan. Orduan, beraren bidez, nik uste dut zaletasuna eta kontzientzia gehiago sartu zitzaiola Monikari. Eta euskararen adizkien elkartearen bitartez, euskarazko klaseak ematen zituen, batxokien eta ez dakit zer eta bestean, eta nik uste dut hor, ez dakit, topatu liteke Monikaren euskararen aldeko zaletasun hori edo. Laugarretxu hori, punta behatz hori, beste guztien artean, sendoa dokori. Recordar un poco que fue el año 34, ¿no? Cuando se empezaron las clases, creo que se empezaron las clases en marzo del 34. Pero la inauguración oficial fue el 15 de abril del 34. Bien. Entonces, desde el 34 hasta el 36. 37, hasta el 37. Primavera, hasta abril del 34 al 37. Tres años. Cuando estalló la guerra, el verano ese que estuvo en Donostia ella, haciendo un cursillo. Con Luis Aguirre. No sé con quién, pero bueno. Luis Aguirre, que era el asesor de las Ikastolas e inspector, y era primo de la madre de Sorne. Gerra aurreko Eusko Ikastola horretan ibilitakoak izan ziren batzuk behintzat gero diktadura ostean lehenengo ikastolak sortzen eta legindu zirenak. Sortzen batzuk guraso moduen eta beste batzuk andereño edo irakasle moduen bebai, ezta? Maria Angeles Garai dugu apurbet ikurra sasoi horretako andereñoen artean. Maria Angelesan zazpikailetako familia batekoa, amazan arrazolakoa, hango etorri euken eta euskera behangoa, eta hiru aiztek, Emil, Maria Angeles eta Alasne, egon dire sartute euskalgintzan arlo guztietan. Tomás, recuerdo que la primera canción que aprendí sentado encima de las rodillas de él, pues yo entonces habría empezado a ir a la Ikastola. Y fue Itxaso laino dago. Esa es la primera canción. Itxaso laino dago. Itxaso laino dago. Alde nik zuzaitu aitiago Zoriak bere umeak baino nik zuzaitu maitiago Zoriak bere umeak baino Arrantxuak ura baino. Bigarren estrofa, bai, bigarren estrofa.